Nik esan bidot, ni nazela afortunada bat, porque etxen dute lan asko gustatzen gazta. Eta gero, dakat talde bat, bai enpresa bat, eta hori oso erraza da lana etxik geure gauza gogorrakin, porque azkanin lan guztiak erre perfil gogorra, baina asko gustatzen gaztan lan bata, oso ondo beti xana konsiderata eta asko gustatzen gazta. Gero lan talde importante bat dakau, bai nire gure armadorik, bai langilik, eta gero, nire zen lan politxerala, oso, beti de gainean mundu bat, beti, ona xetorri baina nire baizatzen, nire jefiai, jo, hemen ez da azpertzei, betira zeo zer da, bai. Normalik gauza txarra, baina betira zeo zer, ez da, hemen ez da monotonixaek, ez da aburrimientoek, ez da sortze ordu, makina baten aurrin ze pasakora, hemen egunero pelikula bat, egunero. Zer etorriko ete gaur, ez da? Bai, baina oso lan nitzako, oso lan, gogorra da, porque askotan egoera gogorretan biharretzen dugu, betira hotzan egun, izoztartin, deskarrak etxen duenin, izoztartin pixu, osan, beba izan bide, lan postu batzutan gogorra da, hemen hotzan dixe bazaten dugu, hemen negu luzit izinen ordezkargan etxen duenin, baina hori danak enduten lan politxera.